Oso ondo, baditugu TB eta TA. Kalkulatuko dugu ak egiten duen distantzia izango dela VA 100 bider TA 1,954 honek ematen digu 185,45 kilometro. Hau da SA. Eta SB izango da VB bider TB izango da 120 bider 1,7 0,45 eta honek ematen digu SB badela txulieta aterako dut 204,54 kilometro. Orduan, 204,54 gehi 185,45 hau da SB gehi SA emango du S eta ematen du 389,89 kilometro. Iaia 200 kilometro. Hartu egiten baditugu, desimal gehiago 200 emango digu. Errepasatu ariketa, ikusi berriro bideoa eta aurrera.